17. urtez, Ibarran azoka eta piparra ospatu zuten, naiz eta eguraldia ez zuten lagun izan. Azoka 2 zatitan banatu zuten, San Bartolome plaza eta Emeterio Erresetik barrena. Animaliez eta hainbat jakiz gain, Ibarrako baserritarrek beraien produktuak ere jarri zituzten salgai. Baina urteroko moduan, ezin ziren 12. ezti-lehiaketa eta piparraren lehiaketa gastronomikoa faltatu. Auspoa elkarteren azokak jende ugari bildu zuen beste behin. Bueno, aurten 17. edizioa daukeu, Ibarra azoka eta piparra izenekua, eta bueno, bertan esan dezun bezala dago bai lehiaketa gastronomikoa Ibarrako piparra ingrediente nagusi daukatena, eta orduan pintxoak, lehiakide bikote bakoitzak pintxoak eta piparra dain behar ditu, hori, Ibarrako piparra erabiliz, hori behintzat bai, gero nahi duten esartzen dute. Eta hori bestalde, badaukagu hemen elikagaien da azoka, bai baserritarrek ekatzen dutena, ogia, gazta, denetatik daukagu, eta bertan ere 7. piparraren topaketa daukagu. Daukagu bai Lodosako piparra, Nafarroko piparrak, Ezpeletekoare bertan daukagu, piparreztiarekin, eta Ezpeletako piparrakin, debatarrak dira, baina Gernikako piparra antolatzen dute, eta noski nola ez, Ibarrako pipargileek ere denak batera egiten dute postua jarri, eta jendeari piparra eta eskaini bertako produktua dalako. Eta, bueno, hortaz aparte, gero badaukagu gure baserritarrek ganaduare badaukate, eta haiek ere erakusgai jartzen dituzte hemen Araneko iturri inguruan. Eta geho plazan, herriko plazan, San Bartolome plazan, artisautza pixka bat hortan espezializatu dugu plaza. Eta bertan ere 19. Tolosaldeko ezti-lehiaketare momentu honetan ere ospatzen ari dira. Eta urten etorri direnak, nahiz eta izena emanda gehiago zeuden, 18 bikoteari dira orain lanean piperra daia dana inda daukate, epaimaikidek baloratzen ari dira. Eta ordu bateako pintxoak indeuki beharko dituzte, eta bueno, gero sari banaketa izango da, ondoren. Aldegin nuen ezin bain nuen ura jasan, Ameriketara aldegin nuen ezin bain nuen... Guain aurreneko piparra da egia prestatzen, piparra tradizional bat, Ibarreko piparrakin, da hori da. Goxo, goizen 10 territan hasi gira, eta ja zehatzeko. Ze pintxo ingo dezu zer? Aurten nindeu, pensatu dugu egitea omenaldi bat Gildari. Orduan egin behar dugu Gilda moderno bat eta betiko Gildakin. 2 batea jarri behar ditu, presentatu behar ditu. Eta ze osagai erabiliko dituzu gaurkoan piperra protagonista, baina ze gehiago? Gilda berezi egiteko, marinatu indeu antxo batzuk, geho krema azituna indeu, eta geho piparra indeu karamelizatu. Eta geho tradizionaleko piparra, antxoa eta Gilda, betikoa. Dara maguia 5 urte etortzen, eta oso giro polita, oso egun polita da abereak eta merkatua dagolako, eta primeran pasatzen gara. Bueno, pintxo berezi arraro samar, egingo duguna da tipula beteak, tipulak txangurroz eta piparrez beteak. Eta, bueno, hain martxan jarri der, hemen ikusi duzue, tipula ustua egin behar da, eta, bueno, abertzer ateratzen da. Ez dago sekreturik. Ondo egina, azalak kendu eta fuera. Ez dago sekreturik. Eta gero, begatzea, zida baldin badago, azukre pizkat bota edo zer. Baina, bueno. Bueno, egia esan oso lehiaketa politik izan da ez, zuk izan zuen bezala 2 elaborazio neuzkan, lehenengo piperra eta gero pintxok. Eta bueno, bitan baloratu du lehenengo Ibarrako piparrak daukan garrantzia, eta gero nola sukaldatu duten, ez ni uste toi oso garrantzitsua dela. Bueno, 18 talde ondia, lehenengo ondia 18 piperra guztiz desberdinak ez, azken emakoitzak pipar mota batekin, teknika batekin eta su puntu batekin indulako, eta gero euki ditugu 18 pintxo oso desberdine bai ez, eta egia esan, bueno, lan desente eman digu aukeratzen zein izan da novena. Epaimaiki dezineten, denan arten ados jartza zaila izango da ez? Bai, batez ere azkeneko pintxotan tokatu zaigu denak ados jartzea ez, da holako alde batetik
itxura teknika ez, erabili una baino, garrantzia asko mandiu zaporea, ez? Azkenen pintxo bat oso politia izan daiteke, oso ondo landuta on daiteke, baino azkenen piparran zapore ez baldin bauka, bueno, hor galtzen du bukeran. Piperradaren txapela Fermi Zubillaga eta Inigo Olano Ibartarrek eraman zuten. Bigarren postua Patxi Lago eta Jesus Orkaiok eraman zuten. Eta hirugarren postua berriz Tomas Núñez eta Jose Ramon Irigoyen Donostiarrek eraman zuten. Pintxo lehiaketan 5. aldiz sortatu ziren garaie Patxi Lago eta Jesus Orkajo. Bigarren postua Jose Mari Barriola eta Peio Urkizuk bete zuten. Eta hirugarrena Juancho del Olmo eta Carlos Ruiz de Aretxabaletak eraman zuten. Zela, kariño jarri eta egin da, jazta, beste sekretuik ez da hor, piparra azkenen ingrediente dena berdinek die, osea que... Soa egin, eta denboakin, eta jazta, bestik ez, nahikoa. Eta berezia izango da, ez? Txapelketa hau irabaztea hemen gaina Ibarrakok izan da, ez? Ba bai, gainez lehenengo aldi erazte dula, eta beti gaizki atetzen daigu, eta urten sorte izan dugu, eta irabazin dugu. Urte asko da amak izkizu ezuek hemen aurkezten. Bai, 10 bat urte izango, datze gala. Eta piparrana aurreneko irabazin duguna. Pintxona irabazita gaude, osea, que ja, kompleto gaude erretiatzeko ere. Akordatzen azara lehengoko eguna pixa bat ezan haren ez ezan dela kontatu ginen nian. Batez ere, gindila zaporea euke behar zuen eta gelatina bat egin dugu. Eta hori izan da niretzat edo sorpresa, ez? Espero zenuten irabaztea? Egia zan ez. Maila altua daude, oso maila altua daude eta, bueno, sorpresa pixka, bai. Zaila izan da ze pintxo egin aukeratzea lehiaketa hontarako edo buelta asko eman dizkiozu? Bai, oso zaila. Azken momentu arte ez genekien zer jarri, nola montatu, nola dekoratu, eta bai, zaila izan da, bai. Azken momentuan. Kanta berde xamarranik ezin nukatu ez goren guzorako laxe behar du ezertan oitzen badet bihotz ez barkatu. Kanta berde